pixkaria aipatutakoa, ez? Aipatu da populismoa, aipatu da apatia, baina gaur egun Europar Batasunak nazioarte mailan behintzat zer den, ez? Ikusi dugu hain Ukrainiaren krisi inguruan, ba gehien bat Errusoak eta Estatu Batuetakoak egon direla ba negoziatzen, ez? Naiz eta gatazka Europa erdi-erdian kokatzea, ez? Batzuek esaten dute ba Europar Batasuna ba ia Nazio Batuak bezalakoa direla, ba ia florero bat mai gainean, beste batzuek esaten dute ba Belgiar estatu bezala edozein momentutan desagertze dela edo Imperio Austrungo garaio hartan, ez? Bi buru, ba deno dakigu abiadura desberdinekoak eta bar. Ze papera dauka momentu honetan nazioarteko estenatokian Europar Batasun bezalako errealitate bat eta horrekin batera badagola ere, ez? Aukera bizitzeko Europar Batasunetik at. Txentek ni baina asko zobetu ezagutzen du nazioarteko kontu dana, baina Krimeak nire ustez erakutsi du gauza bat, ze punturaino dagoen Europar Batasuna subordinatua Ameriketako Estatu Batuetara, ez? 2004ko ampliazio handia 10 estatu sartu zirenean Europar Batasunan, erdialdekoak, ekialdekoak, Txipre eta Malta, orduan ikusi izan noraino zeuden subordinatuta. Ze, Estatu Batue Washingtonek derrigortuta edo presionatuta gehienak sartu ziren lehenengo NATOren barruan. Eta gero sartu ziren Europar Batasunan. Hori Krimeako kontuarekin ikusten ari gara. Europar Batasuna ari da Washingtonen atzaparretan berriro erortzen, bere nazioarteko politika propio bat eta justuagoa eta egokiagoa garatu beharrean. Ez Washingtonek esaten dio, ez urrundu zaitez Rusiatik, urrundu zaitez ez dakin undik, eta ez, Europar Batasunak eduki beharko luke bere nazioarte politika propio bat ere, ez? Baina hori hasieratik ez da gai. Ez da kasualidadea kanpo arazetako politikan adibidez Catherine Ashton bezalako buru bat jartzea eta politika hori erabat difuminatua egotea. Ez dago berez. Berez ez dago Europar Batasunan kanpo arazoetako eta segurtasun politika bat, ez? Beti izan da Europar Batasuna dela un objeto politiko no identifikado, ez? Eta horrela izaten jarraitzen du. Horrela izaten jarraitzen du. Gero egia da, Europar Batasunetik kanpo ere badagoela bizitza. Europa osoan dauden estatuak ez daude Europar Batasunaren barruan, hor, bueno, deneti dago. Noruega etortzen zaigu askori burura, Islandia, Suiza, bueno, estatu desente daude, Europa barruan ez daudenak. Egia da hala ere, kontinentea oso interkonektatua dagoela. Osea, gu Europar Batasunetik kanpo egongo bagina ere funtzionatu beharko genuke eremu horretan, esparru honetan funtzionatu beharko genuke, gure eremu naturala dalako, gure testuingurua dalako, gure harreman politiko asko edo gehiena gure harreman sozialak, ekonomikoak hor gertatzen direlako, ez? Orduan hor loturak ezinbestekoak dira. Gero aukera dugunean, egunen batean aukeratu beharko dugun nun egon nahi dugun eta nolako harremanak izan nahi ditugun Europar Batasuneko beste estatuekin, Europako beste estatuekin edo nun kokatzen dugun gure buruaz. Baina hor gaude, gure joku eremu naturala hori da. Eta edozein kasutan hori ondo ezagutu beharko dugu, ondo jakin beharko dugu hor zer erabakitzen dan, zer mugitzen dan, gero guk erabakitzeko nun egon nahi dugun eta nolakoak izango diren gure harremanak beste herriekin edo beste estatuekin. Estatu bilakatzen garenean, ez dezagun astu hori dala gure asmoa estatu izatea Europan.